Badakigu zein den multiplexoreen funtzionalitate nagusia eta barnean izan beharko dugun zirkuita hori burutzeko. Hemen ikusi behar dugu multiplexoren beste aplikazio bat. Lehendabizikoa izango zen funtzionalitate nagusi hori. Hemen ikusi behar dugu bigarren aplikazioa izan behar dela funtzio sortzailearena. Hau da, gai izan behar dira, funtzio logiko bat emanda edo bere egitaula bat emanda, hori implementatzea zirkuito bezala. Adibidez, suposatu dezagun, egia taula honek adierazten duen funtzio logikoa edo zirkuitoa implementatu beharko dugula. Eta egin behar dugu multiplexore honekin. 8 sarrerako multiplexore honekin edo 3 kontrol sarrerako multiplexore honekin. Hola ikusita egia taula hau eta multiplexore hau ez dugu horren argi ikusten nola konektatu beharko genuke hori lortzeko, ez ba? Erlazioa hondirik ez dugu ikusi multiplexoreekin eta funtzio logikoekin. Honek egiten du berea. Jarri behar dizuet, hemen azpian multiplexore honen bere egia taula. Hemen duzue. Badabil, kontrol sarrera hoien arabera, irteeran sarrera horiek ateratzen. 0-0 denean, hemen D0. 0-0 bat denean, hemen D bat. Eta jarri dizuet, honen ondoan ikusteko oso asantzekoak direla, begira. Hemen ditugu 3 kontrol sarrera, hemen ditugu funtzioaren 3 aldagai horiek, eta hemen ditugu multiplexoraren sarrerak, eta hemen ditugu balio finkoak. Orduan, multiplexora baldin badabil ematen, bere sarrerak direnean 0-0-0 irteeran D0 baldin badaukagu, eta guk nahi dugu 0 bat izatea kasu horretan, zergatik ez jarri hemen 0 finko bat, eta lortu dugu lerro horrek behar duena. Multiplexorearen sarreran jartzen baldin badugu 0-0 bat, multiplexoreak ematen du bere irteeran D azpi bat. Baina guk nahi dugu irteeran izatea bat, sarrerak direnean 0-0 bat. Orduan zergatik ez finkatu sarrera hori batera, eta horrela lortzen dugu lerro hortan behar duguna. Orduan hori da egin behar duguna. Konektatu behar ditugu multiplexorearen kontrol sarrerak gure funtzio logikoen aldagaietara, hemen ikusten dugun bezala, eta gero sarrera guzti hauek konektatu behar ditugu balio hauekin. Hau da, multiplexorearen sarrerak direnean 0-0-0, multiplexorea dago hemengo sarrera hemen ipintzen. Baina guk nahi dugu hemen izatea, hauek 0-0-0 direnean, 0 bat. Orduan finkatzen badegu, hau, 0ra, hori lortu behar dugu. Bigarren kasuan, hemen 0-0 bat dugunean, multiplexorea jartzen du, hemen dagona onutza, D azpi bat. Baina guk nahi dugu bat izatea hemen, sarrera direnean 0-0 bat. Orduan, finkatzen badegu sarrera hau batera, 5 voltiotara, hori izan behar dugu, lerro hontan behar duguna. Eta horrelaxe konektatuko genituzke sarrera guzti hauek egia taularen irteeraren arabera. D2 izango genuke 0a, beraz hau konektatuko genuke 0ra. D3 behar dugu bat, batera. D4 0. D5 batera, D6 batera, eta D7 0ra. Egia taularen balio guzti horiek konektatzen baldin baditugu onutza, egia taula hori burutzen dugu multiplexore honekin, aldagaiak kontrol sarreratara konektatzen baditugu. Hemen ikusi duzue 3 aldagaiko funtzio edo egia taula bat egin dugula 3 kontrol sarrerako multiplexore batekin. Berdin, 4 aldagai baldin baditugu, beharko genuke 4 kontrol sarrerako multiplexore bat. 2 aldagaiko funtzio bat betetzeko, nahikoa izango zen 2 kontrol sarrerako multiplexore bat. Beraz, n aldagaiko funtzioa baldin badaukagu, n kontroleko sarrerako multiplexore bat beharko dugu horlaxe implementatzeko gure egia taula, gure zirkuitoa. Multiplexorearen egia taula erabili dugu ebazpen hau egiteko. Baina begiratzen badegu bere funtzio logiko osoa ere gauzak ulertu ditzakegu. Hau da, 3 kontrol sarrerako multiplexore horren funtzio logiko osoa. Hemen ditugu sarrera guzti horiek bere terminoekin bidertuta. Eta egin duguna da, sarrera horietan jarri edo 0 edo bat. Orduan adibidez, D azpi 0, zan 0, termino hori desagertu egin behar zan. D azpi bat, da bat, orduan termino hori geratzen da. Egiten ari garena da, termino horiek aukeratzen izan behar direla gure egia taularen min terminoak. Kasu honetan, hauexek izango ziren. 4 bat ditugu eta bat horien lerroak edo min terminoak hauek izango ziren. Hemen ditugu 0-0 bat, izan behar dela bataren sarrera, 0 bat bat, 3garrenarena, bat 0 bat, 5garrenarena, dagoela batera konektatuta, eta bat bat 0, hau da, 6garren sarrera hori batera konektatuta ere. Bale, ikusi dugu zein erraxa izan behar den n aldagaiko funtzio bat, funtzio logiko bat, n kontrol sarrera dituen multiplexore batekin egitea. Baina ikusi behar duzu, posible izan behar dela ere bai, adibidez, 4 aldagaiko funtzio logiko hau egia taula egitea
hiru kontrol sarrerako multiplexore batekin. Eh? Kontrol sarrera bat gutxiago. Hemen lau eta hemen hiru. Bestea argi ikusi dugu, hemen sarreretan jartzen genituen balio guzti hauek, kasu honetan hemen ditugu 16, hemen ditugu 8. Nola egin behar dugu hori? Begiratzazue. Bale, kasu honetan ditugu hiru kontrol sarrera eta lau aldagai. Orduen egin behar duguna da eskuineko aldagaia baztertu, horrela ikusten dugun bezala, eta gero binaka hartu behar ditugu egia taulan. Ikusi behar duzu horrela, hartzen ari garela lehendabiziko hiru aldagai horiek garrantzitsuenak, eta multzo horietan begiratzazue, hemen dira 0,0,0 bi kasutan. Hurrengoan dira 0,0 bat bi kasutan. Horiek erabili behar ditugu kontrol sarrera bezala. Eta orain, ikusi behar dugu hemen irteeran daukaguna laugarren aldagai horren arabera. Adibidez, multzo honetan, lehendabiziko bikote horretan, daukagu irteera dela 0, A0 denean 0, eta bigarren irteera da bat, A0 denean bat. Orduan, multzo honetan, irteera I izan behar da A0-ren berdina. Begiratu dezangun hurrengo bikotean. Hemen, daukagu irteera dela bat A0 denean 0, eta irteera dela 0, A0 denean bat. Hau da, alderantzizkoa. Orduan, kasu honetan, irteera izan behar da A0 marra. Hurrengoan, aurreko egoeraren berdina. Irteera izan behar da 0, hau denean 0, hau bat, hau denean bat, A0. Hurrengo bikotean, bi kasuetan daukagu bat, axola gabe ze balio duen A0. Beraz, kasu honetan, irteera izan behar da beti bat, bikote horretan. Hurrengoan berriz, A0 marra, alderantzizkoak direlako. Hemen ere bai. Hurrengoan, bi bat berriz, bat izan behar dugu, axola gabe A0 ze balio duen. Eta azkenekoan, A0 daukagu irteera eta A0 berdinak direlako multzo horretan. Hemen ez dira sortu bi 0 multzoan, baina hori izango zen laugarren aukera. Kasu honetan izan behar ditugu lau aukera horiek. Irteera izan behar da A0-ren berdina, edo alderantzizkoa, edo izan behar da bat bi kasutan, edo 0. Zeroa ez da sortu, baina horiek izango ziren lau kasuak. Eta hemen egin dugun zutabea bai erabili behar dugula gure multiplexorera konektatzeko. Orduen ideia hauxe izan behar da. Konektatu behar ditugu hiru aldagai garrantzitsuen horiek gure kontrol sarrereratara, multiplexorean, hemen ikusten dugun bezala, eta orain erabili behar dugu beste aldagaia geratzen zaiguna A0 konexio hauek egiteko. Orduen, begiratzen zuen, multiplexoreak, sarrera hauek direnean 0, 0, 0, dabil jartzen hemen dagona onutza. Kontrol sarrerak direnean 0, 0, 0, dabil jartzen hemen daukaguna onutza, eta gu nahi dugu A0 izatea. Hemen ikusi dugun bezala. Hirurak 0 direna. Orduen egin behar duguna da, A0 konektatu lehendabiziko sarrera hortara. Bole? Hurrengo pausuan, 0, 0, 0, 0, bat. Kasu honetan multiplexora dabil jartzen. Hemen dagona onutza. Eta gu nahi duguna da, A0 marra izatea. Orduen hartzen dugu A0, alderantzten dugu eta jartzen dugu hor. Eta horrelaxe bete behar ditugu sarrera guzti hauek zutabe honen arabera. D2, A0 berriz. Mentxe konektatuko genuke A0ra. D3 konektatu beharko dugu batera. Konektatuko genuke batera. D4 behar dugu A0 marra. Ez ba, A0 marra izango zela hori. D5 ere bai, kasu honetan bezala. Berriz D6 behar dugu bat izatea, konektatuko genuke onutza. Eta D7 berriz A0 marra, ez A0ra, hemen ikusten dugun bezala. Begiratzazue, hiru kontrol sarrerekin eta konexioak horrelaxe eginda, lehendabiziko aldagai horrekin lortu dugu lau aldagaiko funtzio logiko bat egitea. Ados, argi izan beharko duzuel, adibide honetan egin duguna da lau aldagaiko funtzio bat hiru kontrol sarrerako multiplexore batekin egitea, baina prozesua berdina izango zen adibidez hiru aldagaiko egia taula bat izatea, aurreko adibidean bezala, eta bi kontrol sarrerako multiplexore batekin egitea. Edota 5 aldagaiko egia taula handi bat izatea eta lau kontrol sarrerako multiplexore batekin egitea. Hau da, 6 sarrerako multiplexore batekin egitea badaudela komerzialak. Eta azkeneko egoera izango zen, bi aldagaiko egia taula simple bat kontrol sarrera bateko multiplexore batekin egitea, baina hori gutxitan sortuko zaizu. Hau da, n aldagaiko egia taula bat, n-ken bat kontrol sarrerako multiplexoreekin egin dezakegu edozein egoeran, metodo berdin honekin.